Zarauzko ertzainetxean jaso dute salaketa. Larunbat goizaldean herri honetako tabernetan lagunekin ibilita gero, neska getariar bat bortxatu egin omen zuten Zarautz eta Getari arteko bidean. Ertzantza gertakari ikertzen ari da orain. Bai Zarautzen eta bai Getarian ere haserrea eta kezka nagusitu dira, eta bi herrietako alkateak elkartu dira gertakariak gaitzesteko. Era berean bilgune feministak egindako deialdiarekin bat egin dute erakundeek. Gaur arratsaldean Zarauzko musika plazan elkartu eta Getariarainoko bidea egingo dute manifestazioan eta ondoren konzentrazioa Getariako udaletxearen aurrean. Sexu erasoek gora egin dute azken urtetan eta horrek ezinegon handia sortu du. Horrela 2011ko datuak eskuartean, sexu erasoak 142 gehitu ziren. Ia 300 emakumek jarri zuten salaketa. Azkunderik handien Araban gertatu zen, Bizkaian ere zertxo baitigo ziren eta Gipuzkoan aldiz jaitsi egin ziren sexu bortxaketak. Bortxatzaileak askotan adin txikikoak direnez, gazteekin lan egin beharra azpimarratu dute adituek.